Zitut hemen pasatzen Jon Gotzon, Antxon, Bitxori, Jon Gotzon berriro. Eta zidun, nire telefonoa daukate. Ofendiditu Ez. Pandemia joan pentsatzen nuen Superman, itzela. Lehen jazta, nik nire traumitak eta umetan da denok izan dugu. Nik ere nire motxilatxoa eta baneuka, baina ja hori askatu nuen, da esan nuen, jazta, motxila gauzak beti gongo dira hor. Eta jakin behar da horrekin ibiltzen. Erasotzaile zinguratuta gaude, gizon asko erasotzaileak dira, eta tamalez, horien artean biziraun behar dugu. Erreakzio beti du. Utzi behar diogu harritzeari, ze harritzen garenean badirudi salbuespena direla. Eta eske, ari gara konturatzen, salbuespena ez dela salbuespena. Ez. Grinja ematen diguten gauza. Justo tenin baten perfilin, dando guerra desde, ja. Hemen eskatu behar dizut pi jartzeko. Galdetuko nuke bakarrik. Txupito? Eta mundu guztiak erantzun dezala. A ver. Izan. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Kaixo, aitzitita bonitita. Hola! Vale. Izan da, apur bat, como, oiukatu nahi, baina, como, ez. Baina ez. Bai, baina ez. Esango dugu, 1, 2 eta 3, eta serio esango dugu. 1, 2 eta 3. Egungarren atala! Igual pasa zara, apur bat, saturazioa. Vale, a ver, Kariz, egungarren atala. Vale, itxaron, eske, ezakigu egungarren atala den berez. Esan ziguten, Jefik, esasko egungarren atala da, zike kontutan neuki. Laster egungarren atala datorkizue, ezakizer, baina guk badazta... Prometiduko neuke egun baino geisha zala, Eske, nik sentsazio Esazkuleko, zebestelan, nik neuken sentsazio izango zala, 150 igual, Claro, horregatik, baina berez, esan ziguten hori, eta ez dugu konfirmatu. Ez dugu konfirmatu, baina egun asko da. Asko da. Eta horregatik... Zer da? Opari batzuk. Baina olezten etorri zen aspaldi. Baina, egungarren atala. Broma, baina zer da hau? Opariz bete eta haude! Pizkat fail izan da, baina bueno. Fail zergatik. Ai, ama! Vale, entzulen dako, ez bazaudete ikusten ere, Oiane, teknikari, hortxe dago, eta ekarri dizkigu 2 pakete, 2 zorro. Hola, opari zorroan bilduta, eta Oianek dio, opariak ekarri dizkigula. Ai, ama! Baina zer daukasulako lagun honak? Ai, ama, zuk zaret ekarri bat duzu. Uniretzako da, Ba, gauza bat ekarri bine bat baina azte jate. Hartu. Lasai, malen. Atalasko dauzkago aurretik. Bai. Hau da mitiko opari bat ematen dizuetenean, eta gainera hemen publikoki. A ber, nik ekarri bine bat gauza izan nahi guaixe. Ez gustatzen ze aurpegi. Ensaiatu duzu aurpegia. Ai, ama, kaiate, itxain, ez que nahi ikusten gauza bat personalizau edala. Venga. Bai. No me lo puedo creer. No me lo puedo creer. O sea, no me lo puedo creer. Ai, ama, hau zen TikToken ikusi dudala. Zer? Broma izango da. Uste dut, azken 15 urteetan jaso dudan opari honena dela después de la heladera Famoplay. Parkatu? Hau berdina izango da, claro. Eta txikia da. Leoneko txorizo pikantistututelako ekarri probetako, nik hori ekarri bine bat. Oiane, maite zaitut, osea... Ai, ama. Es perfecto. Me encanta, ai, ama. Jo. ¡Oh, ¡Ze polita! Vale, en una lo voy pini. A ver. Buah, estupendo, Oiane. Perfecto. Oso ondo. A ver, egia da zuri, olako kamisetek ez diz... No te pega, olako, baina inoz bizitzan izten erregalonan. Geixa por el meme. Bai. Geixa por el meme. O sea, kamiseti bera baino geixa del meme. Oso polita da. Hola? Bai. Vale, perfecto. Oiane, eskerrik asko, osea. Se vas a munduko honena, tío. Aparte de manager y jefa, encima regala cosas. Jefa, igual konotazio txarra dauka. Baina jefa oso ona. Jefa, bueno, permititu zule... Eta, Oianegatik ere, ez bali, ez dinete
litzateke hemen egongo, hori egia da. Orain, Gazierratia entzuten daudenak daude eskuak belarretan. Pasa dira ya kopera. Oiane, itzela duku suerti zuaz, o sea, flipante lo tuyo. Benetan. Eskerrik asko. Flipante lo tuyo. O sea, eskerrik asko gaitxi, baina, o sea, orokorrin, flipante lo tuyo. Maravilla, chaval. No solo talento, mejor persona todavía. Bueno, eungarren programa neskak. Fuertea da, nik uste nuen, benetan, askoz gehiago egin genituela. Nipe bai, esango neuke baietz, baina alan dabe, fuerti da, ze eun beia asko die. Bai, Eta eungarren programa heltzi, ojo haitzi, Ojo, ibilbide luzi. Bai, Señale baina, ona. hirugarren urtea da. Bai, bai. Wow, chicas. Esa hor jarri Soy dugu. zeitxatu. Eungarren egun zenbakia, azken oa potxo dago, eta igual horrek simbolizatu dezake gure azken denboraldi ontako muda, nahiko potxo izaten ari da denboraldia. Zezatozu? A ber, ¿Cómo ondo, que potxo? baina potxo ze nahiko alrebesaue. Bai, Bueno, a ver. malde hoioa, Bueno, baina, ke, nik igual esango neuke, hasi ginela holan, ez dakiz bat ez du dixoz aldatzen, gero, bueno, pixkatu blaute, baina arrakastaren gaiurra. Eta on jabetxo uslako pustute dauen, Hola, arro, maitasunez eta arrokeriaz pustute. Pustute. Pues a ver si me pasan las tetas lo mismo. Eso es, sí, también. Bueno, vale, Kariz gauza bat, zuek ze ikustozue, beretan zabizeko aseri, urrinin oindala gitxi? Urrinin. Bai, baina Baina aldi beren ja, raroa da, sentsazio raroa da. Ikustot neupe urrinin, baina egixe da, aldi berin zatot, como ez da bez bizitza oso eitzen dara igun zozer. Ja, Osa, berez, oindala irurteko kontu da. ja. Baina, tias, nola hasi ginen? Ez que hau fuerte Hau da. oso fuerti da, Eta jentia igual oso raringoako, baina... Osa, nondik atera genuen? Bueno, batetik, zeba entzuten gintuen jendeak. Gauza bat. Itxoen, utzi bukatzen beste. Vale, bai. Zeba entzuten gintuen jendeak lehenengo temporadan, zeba zegoen entzuten. Lehenengo temporadan ez, lehenengo hilabeteetan, ze, bueno, kalidadea zen eskasa, gonbidatuak oso ondo, baina, eta gero, esan behar nuen ere bai, nola aguantatu genuen? Osea, nundik atera genuen indarra esateko, proiektu hau aurrera doa, eta super... Motibote gengo zen. Lehen justo... Lantaldean ikuste. Be bai. Justo oiane azkanpun komentean egoga, Iban García torri zanin, kotillo bastante kontau zitxun. Bai. Eta kotilloutako bat, 20 segidoreko podcast bat euskeraz izen da, heldu zan Madrileko gentiana, Koltxeron kotilleu. Gran hermanoko tipo baten gana. Hori, gure. Bai, Fuertie. oso fuerte da. Osea, oso fuerte Ai, da. ama... Eta sekulo ez ginakela helduko pentsea 2.000, segidore. Fuerte da, Nitzako hori fuerte da. Bueno, YouTubeen 2000 ikustaldia izatean neri ere fuertea iruditzen zait, osea, Bai. zuk imaginatu aurrez aurre 2000 pertsona Ba, eukitzea Markin zuri erdi. begira. Markino erdi, Guau. osea, fuertea. Bueno, besterik gabe, bueno, ja bukatzeko ondo Bai. zaude malen, gaur nola esnatu zara? Superrondo, Oso ondo. aktiba eta oso pozik. Oso pozik beti bezala. Zapatu da, poziga? Bai, Bueno, poziga. zapatu gutzako, zuentzako ez. Behar bada, astelena, temporalidadea, ezakit zer. Bueno, Zu haitzi? bai, oso ondo nago, oso pozik. Bai, hau kristongo xokia da, osea, Increíble. chicas, Inoz baino posa una benetan, sabesaz? Bai, oso, bueno, privilegio handia da, oso handia, bai. Orain kaptura atera eta hurrengo kamisetarako. Ya está. Vale, bueno, listo. Onaino ñoño kerixi benetan sabes gaitxik? Eta, melosa jarri gara, Bai. baina, esan behar dugu, Claro. hau posible izan dela, eta honen hau existitu egiten dela, behin Gaztea Irratian sartu ginelako. Gure honen ibilbide danan motibuetako bat, eta hasiera horren parte da gure gaurko gonbidatu. Bai. Izezala gure hasierako pertsona erreferente bat eta mentora be, bai? Mentoretako bat. Mentoretako bat, eta berai esker be, parte handi baten, bada. Bai, a ber, egia da, guk goizetako programan didan genituela 5 minutu hitz egiteko. Baina sekzio bat egin duen, motiba ginen, astero geunken atal bat, eta irratixen hasi holan, hasi zinmaz, bekarixak izen, eta gu juteko hor gure papelituaz 5 minitxu, Mikrofono bakarra, Sirviendo zutani coño, hola. Zutani aulki batean, hola. Dani holan, Pero ¿quién estará esperando tan fuerte?
Da zu kaskotetik. Bai, oso fuertea da. Bai, egia da, hau ez digula inork eman, hau gure lanagatiko emaitza da. Bai. Baina, gaztean sartu ginenan esker, hementxe gaude. Eta bueltan izango dugun gonbidatuak kontatuko dizkigu, hainbat gauza. Ia ze pentsatzen zuen gure inguruan, guk ze pentsatu genuen bere inguruan. Eta, bueno, bai, naturaltasun osoz hitz egingo dugu, bizitzaz. Bizitzaz eta batez bezasune, gure prozesu hontan parte izen da batez hasieran pertsona hau ordun. Beraz berbaingo gu hori buruz, ia berak ze pentsan daben, ia alkarzelan ikuste garen, ze egixea, arrezkero iaz garela, ez dugu asko koinzidu, beraz. Sagardotegitan eta... Eta pasiutan osime, baina bestelan ez. Así que gaur da momentu hori dana berbaitzeko. Entzularen galdera entzungo dugu, aste hontako galdera bidali dugu Iraiak. Iraiak beste bekadun bat gaztean. Bai. Esaten duen banik. Aurpegi ezaguna egiten zait, klaro. Bai, gaztean egon da gun eta didan. Jo, barkatu Iraia, osea, geratu da como que... Ez, lasai, a ber, arpegi zautu ezen du, baina izena, bueno, igual ez duko estan. Osea, benetan esatu nuen, nik neska ezagutzen nuen, baina konexioak ez ditut egin barkatu. Osea, badakit norzaren. Entzungo dugu bideoa. Kaixo, mundu guztiaren arreta izango bazenu, ze mezu zabalduko zenuke. Ai, Iraia majísima, eskerrik asko, Kari. Intensoa galdera, fíjate, Bai, intensoa. Bueno, ia ze dinon Julenek, baina horretarako, aitzi egiturarekin jarraituko dugu. Vale. Bietan, bera da nagusia, baxua eta telebistako aurkezle hori. Bietan, bera da Antxon, barkatu Julen. Gora bihotzak saioan aurkezle gure galderak ere dida harrapatu beharko ditu, goizero gaztean egiten duen bezala. Azken urteetan presa askorekin ikusi dugu, batera eta bestera korrika egiteari ez baitio utzi, galdetuko diogu ea nora heldu nahi duen. Momentuz leku aproposean egin du geldialdia, eta ez da izerritan heldu badakielako izerdia orain datorkiola. Gu eta gutarrok bitartean txokoa prestatu diogu, gutako bat gehiago izan dadin, eta ez dadin ibili bere kasa. Benetan zabizeko txaranga hontan, danborra jotzera gonbidatu dugu. Julen Telleria Lopetegi! Ole! Hori zara zu? Julentxu! Aian gauza bat esangot. 3 urte eta gero, 3 beste estudixo baten, beste programa baten. Bai. Ke guai. Bai. Ni gozat esan dizuet. Zer? Hasi zinetenean da horrela, Bai. asko pozu nintzen. Hombre, mazte bale. Eta nahiko azkar pentsatu nuen. Bueno, nire gomiatuko naute. Usitut hemen pasatzen Jon Gotzon, Antxon, Bitxori, Jon Gotzon berriro. Eta nuen, nire telefonoa dukate. Deituko diate. Bai. Eta 100 kapitulo zai azkenean, Baina, bueno, hemen gaude. Karo, hori da kontua. Arina zangontzun. Itxaroten ari ginen. Ekainan itzen genuen, gomiatu ninduzun aurreko demoraldira. Esan izun, maite zaituzet, baina hainbeste ez, zien Tolosako San Juan azien. Eta ulertzat. Eta esan izun, baina aurrengo demoraldia, menga, nizango naiz aurrena, eta esan zenian, bai. Aurrena, oza, lehenengoa. Eta demoraldi hontan ere ikusitut hemen pasatzen, muguruza, beste. Baina oso ondo, ni nengoen 100. zain, oso ondo. Ofendiditu Ez pozpozi nago, alako iritsi nahizerako. Berez Julen esan biot, ondo urteatzule, demoraldi honta etortiz, eda bakarra irudixen ikusi daikena, orduan, horraldetik arrakastatzuena. Eta bestalde hori, 100. importanti dala bebai, eta bestalde, denpora pixkat pasau izan, gure arteko bastakit, ibilbidon buruz berbait. Bale, bai. Bai, ze hori da komedia. Drama gehi denbora. Gure artean dramarik ez da egon, baina, bueno, beti ere erosoago itzein liteke iraganaz, denbora pasa denean. Bai, hori egia da. Gero, beste justifikazioetako bat da, gazteako zelebritien artean, tartea utzi behar dela. Osea, ez dugu ekarriko Jon Gotzon, Kuarria guztuxe karriko du. Antxon, bueno. Eta gero hor, irratian ez beste, baina telebistan existitzen da gomidatu komodinen movida hori, ez? Alegia, zuk lotzei duzu, Fermin Muguruz, eta jende horrela oso totxoa, eta horietako bat erortzen denean, deitzen diozu etxeko batiz, etxeko beti hori zen, Julen? Ez, pozen naiz. Nik momentu baten susmoa ere, igual izango naiz. Baina ez importa komodina izatea. Ez era komodina para nada. Baina ez importa. De hecho, oita lan telefono zaitutat beti torriko naiz. Osea, datorren gonbidatuak ere, fallo egingo balu, egin genezake nahi duzue, Julen 2.0. No te creo. No torriko naiz.
Bueno, a ver, Julen, zer. Hau importantea da, esan Zer. duzu, gonbidatu komodinak badaude. Vale, esango dugun hor uste dugun dela, gonbidatu komodina. Zein esan Guztiok, adibidez, izango bagenu, gero pitido, claro. Izango bagenu, orain, Dios, Fermin esan Muguruzarekin entrevista, edo Julen, zurekin. Bai. Eta, bueno, Julen ezingo balitze etorri, norra esango genuke guk? Hombre, kari hori ez goiz esata. Ez, baina Julenek esan behar du. Adibidez, Norra nortik esango izan le- daitezke. Nik jarri ditzaket, adibide realak jarri ditzaket. Hori da. Baina ez zuen kasu hipotetiko honetan, telebistan benetan, Vale. adibidez, gure kaxa aipatu zue, eta gure kaxan genukan gonbiatu superkomodin bat. Bai, Hombre, berak bazekien bai. claro! Aitzi berra armendia. Ostras, menudo komodin. Ya te digo! Ez, Joder, gogorako komodin, ez dugu. zuek igual ezakizue, baina gure kaxako zurine, Bai. aitzi berzen. No! Azpian zegoen, edo nola egiten zuen bestea? Vale. Ai, nola zen bestea? Azu zait izena? Bai, señora Zarrau. Hori da. Bai, Etzen zarra! Etzen senyora zarra. Nola da? Eso, ai, nahiz gogoratuko. Jode, eske demora pasa egiten da. Virginia! Virginia. Virginia! Hori be, Virginia Santos aben. Hori. Ba, horren azpian ere zegoen aitzide. Eta orduan, ekipo guztia ezekin da, berak ere bai. Egun batean norbaitek errepidean istripuat izango balu, eta iba, gombiaturik gabe gaude, bai, hasta ba, aitzi berren programazioen aspalditia prest. Vale. Erixe da itzi. Nere alias, da, jende. Ontxe, hau komentea gule, gupeo aukeu komodin bat, gaina berak esan da prestaute eta oso de lujo da. Bai. Eitziber Garmendian nibeleku, Jon Gotzon. Bai. Ja. Berak esaskule... Ja, bitan etorri zaizue, ja. Ez, baina berak oingun esan izkun baton batek fagitan batzue, deitzu ze Ja, bai. 10 minitxurena. Bai. Jongi Deitu guai dago dago. ona. Zuk zabaltzen diozu mikro bat, esaten diozu. Bera, jongi, eman da. Eta eske ez da giderik enbier. Ez da Ez que ez da zer enbier, Ja. listo. Bueno, a ver, Julentxu, hasiko galdetzen, atal guztixetan lez, gonbidatu da nahi lez, zelan za, momentu hontan, zelan sentitzeza. Baina benetan. Baina Ja, benetan. ja, ez da, ondo, zuek ere bai. Baina benetan. Garai hontan. Garai hontan nahiko ondo. Oso egon kortuta esan nuke, egun garrenetik zezen bakien hori zaigu. Ai, Bateko bat baina jarri, Marko, joder. Metaforikoa. Hasi behar nuen esaten ja ondo nengoela. Metaforikoa. Eta erori Vale, gara. ondo. jarraitu, Julentxu. Ondo. Bueno. Ez dizut hemen rollorik ondatuko, baina, bueno, pandemia iritsi zen arte adibidez. Urte oso onak pasan dituen, oso onak, bizitzan. Osa, nengoen, de puta madre. Letoriko. Ez neukan arazorik. Eta gainean nengoen, posizio batean, lanean, oso ondo emankor, irratian, telebistan, dena ondo zioan, perfecto. Gero, pixkat hori pandemia, aurren pandemia iritsi zen gure etxera ere, ez? Horre pixkat beti jartzen ditu kolokan da horrela. Gero izan nituen horrela esperientzia pare bat oso desatxeginak izan dut. Pixkat barrua astindu edo mugitu ziatenak. Eta, bai, bueno, pasa ditut garai, nola esan, asko pensatu beharreko garaiak, eta autoestima, eta pixkat hori zer naiz, eta... Ibili naiz horrelako turutetan, eta baita ere ondo ze konturatzeko, nik pentsatzen nuen ja, hori, pandemia baino lehen pentsatzen nuen Superman nintzela. Lehen jazta, nik nire traumitak eta umetan da denok izan ditugu, nik ere nire motxilatxoa eta baneuka, baina ja hori askatu nuen, da esan nuen, jazta. Kontrolau. Bai, perfecto. Ez, eta ondo etorri zait, bueno, bizitza bera, ikasteko, hor, motxilako gauzak beti gongo dira, hor, eta jakin behar da horrekin ibiltzen. Baina orain, ondo, guai. Terapiara joan zara movida guzti hauek lantzeko edo? Ez, behin, egun batean joan nintzen psikologoarenera, horrela nahiko urgentziaz. Vale. Egun batean. Eta zer haitxik esan duen jarraitzu, galdetu alba da? Zelako nire bikotekiaren psikologoa. Eta esan zidan, nik gaur, nengoen, behar nuen oraintxe zerret. Eta oso maja, hartu ninduen, eta esan zidan, baina zurekin ezingo dut jarraitu. Gaur egingo dugu hau. Baina? Egun arek, badakit ez zuela zertako bali, baina asko liberatu ninduen ni, eta pixka relajatu nintzen, lasaitu nintzen. Eta ez dut jarraitu, eta badakit. Nire handicap bakarra da denbora dena. Eta zer haitxik? Denbora hartu beharra daukat, eta denbora hartzeko kendu beharra daukat beste nobaitetik. Nondik kendu denbora. Ez, baina daukat lagun bat oso ona, ez da psikologoa edo bai, zegin ditu ikasketa batzuk eta ez du inor tratatzen berak horrela zuzenean, terapian, baina esan diot, nik izan nahi dut zure lehendabiziko... pazientea. Zure lehendabiziko pazientea izan nahi dut. Eta hortxe gabiltza. Enkajatu nahian, denborak enkajatu nahian, baina ez hasteko gogoz, eta beharrez, eta orain egonkor nago, lasai, guai nago, baina badakit horrek
kaltez justu kontrala mese egingo diala, eta gainera jakin egin nahi dut, eta jar dezala nire bizitza oraindik eta gehiago kolokan, eta... A ber, ni kanpotik begire, edo kanpotik ikusitxe, egixe da ikuste zaitxutela zu, eta zuko inkontosuntana normala eta gizatiarra bentsantzate, baina entzute zaitxuzu didan, eta eski ikustot tipo alegre bat, beti humore honeko, beti, eta ulertze zaitxutez, hori da zure biderra. Baina gero, bebai pentsa bizat askotan zelan daroi hori bizitza ritmuei, zedeuke irratixe, zedeuke telebizini udabaten ibili zinen, gora bihotzak, dira, umi, pentsa honean, zelan, aldauen, hori da noi. Gero, irratiak guretzako bentaja handi hori ere badauka, osea, gu sartzen gara, estudiora, eta badakigu egin behar dugun, eta ze humoretan egon behar dugun, eta horrek bideratzen gaitu humore hortan egotera. Osea, nik ez daukat lan bat egin beharrik, askotan nik izten naiz lanera jodituta, nekatuta askotan, logure daukat. Ez daukat garitakoari kaso egiteko horik, osea, ez dut inorrekin hitz egin nahi, baina errepente iristen da ordua eta egon beharra daukazu horrela. Eta orduan, nola egon beharra daukazun horrek laguntzen du, eta bai, eta berriz diot, ez askotan, baina iritsi naiz irratira, osea, puto hori gabe zer egiteko. Baina, nola egin behar duzun, eta batean, goiza pasatzen da, eta diozu, ondo nago. Ondo nago, edo behintzat momentu oso hontan, programak iraun mitartean, aztu naiz, beste mugidez, eta... Deskonektatzen du modu bat, edo? Orduan, nola, ala beharrez, osea, egin beharra daukagun, naiz eta eman lezaken zaila, ostra, egun txarra bali daukazu, ez, baina horrek, osea, terapia da, laguntzen dizu, ondo egoten. Hau zere bai, ala da, podcastare bai bada, ez? Horatzen dut lehenengo atala grabatu genuenean, justo aurreko gauean Aitona hil osea, lehenengo atala Aitona hil, eta hementxe, eta grabatzen, eta ez nintzen akordatzen ere, osea, benetan, super lagungarria. Bai. Gertuko lankide baten anaia hiltzen, derrepente. Eta goratzen ez, lankideari nola esan nion. Osea, hartu denbora, eta esan zuen ez. Irratira etorri nahi dut, ze, hori, estudioan gaude mitartean, aztu egiten zait, kanpoan zehari den pasatzen, eta koplarekin geratu nintzen nire, eta esan, ostra, egia, nazu. Baina esan dut, ez sinistu, azuk irratien entzuten duzu, da, mutila, lai bat, eta beti pozi dago, bai, bueno. Eta segurtasun handixe dukezule moten dugu, kanpotik. Ja. Gero behira, gauza horietaz ari naiz asko pentsatzen dausnartzen, ze asko entzun dut hori etxean, ez? Bai, Julen beti izan da segurua eta beti aurrera, eta Antxon izan da pixkat delikatuagoa, ez? Sentiberagoa, bai, gauzak zalantzan jartzekoagoa, hori entzun dugu beti, oza, rol horiek esleitu iziguten edo horrela ikusi gaituzte behintzat. Eta orain hitzeak askotan esaten dit, izuten arrez. Bai, Eta nik orain Antxon hain seguru ikusten dut hain aurrera, hain lasai ere, hain... Aldiz, niari ez pixkat kuestionatzen ere mogidak eta hitzeak askotan esan dit, ez otea erantziz. Bueno, segundu momentoka. Ezagit, baina behintzat nabarmen ez dala horrela hain seguro eta ez. Ni egon naiz oso seguru nire buruaz, basan dizuet, niretzako 2019, 2018 eta izan ziren oso urte, arazori gabeko urteak. Baina euskan, nire mogideak hori, lan asko eta estresa, baina dena ondo eta orain ari naiz konturatzen, ostra, hemen lehen aipatu duan motxilako gauzek hor segitzeute eta betirako horre hongo dira, eta hoiekin bizitzen ikastea, baina ondo, arazuri. Nik zain noren txikitan, edo txikitatik bai zartzen dizkigutela hainbat adjetibo, batez ere anaien artean, anaiarren artean, hau da horrela, beste da horrela, eta karo, behar bada horrela da, baina zu azten zara horiek entzuten, eta ez bakarri familian, lagun artean, kuadrian norberak dauka bere perfila, bere izateko rol bat. Eta izan daiteke, baina azkenan ikuste hainbeste entzuteaz eta sinetxe egiten duzu hori. Ni horrelakoa naiz. Claro, ni horrelakoa naiz, baina gero behar bada, osea, horren parte izan zaitezki, baina aldi berean, ez? Ze garaia daude, osea, urtea daude, ezakit, ez dakit. Bai. Niri, pues hori, ezakit nola esan. Karakter fuertea daukadala. Esan duzua. Hau esan bateko. Azkenen gaukeri mototzen. Karakter fuertea daukadala, bai, badaukat, baina ni ere oso vulnerablea naiz.
Eta, karo, orduan, ja, hori sinetsi dut eta sinetzu dut eta orduan, atera behar dudanean karakterra, beti atera behar dut, ez badut ateratzen, korraro, Ja, ez? zidore karakterra non dago. Claro, ez dakit. Niri adibidez oso alegri nazela, eta oso positibi nazela orduan espana. Hori da. Hori dauk ezarte, bai. Surprise. Bai, a ber, Antxonena eta zuri ezasunin, nik egize da kanpotik ikusitxe, eta berai be, pentsot inoz esan izetzetela, nik kanpotik ikusitxe, Antxon be beti ikustot oso ondo, oso seguro, oso ez dakizer, eta gero berak beti zaudazte, ba ez pentsa bain beste. Orduan, bueno. Horregatik izan dizut, orain ikusten duela, nahi oso ondo, nik ikusi duelako, nahi oso aizki. Eta orain, lase dago, bakea bere buruarekin da. Baina utzi behar diogu gure buruari, eta ibiltzen eta bera sarria, erori, altxa... Claro, baietz. Ikasteko. Nik ekarri binean ona momentu, nahi notzen galdetu, ia akordeta sarien, ezautu ginen lehenengo egonaz. Vale, ze pentsatu genuen lehenengo egunean? Guazen akordeta horraz egonaz. Betxu, ni akordetana, haitzetan izartu ginela estudixora, eta hau oso naiz esan, ikusi gendun derrepente, karo, ikusi gendu zen, guk aspalditxik entzute gendu zen pertsonak, karo, guk zuek ezautze zaitxuegu pilo bat urtetan entzunde, gutzako super ezagun esan programa, eta derrepente gu horrekin pertsonakin bierrin, itzako hori izan. Esan ezagun bada ez bada, kokatzeko bizkat, zuek bekadun iritsi zinetela. Hori da, oso ondo. Sarreran esan dugu, baina. Esan duzu, nik ez dut entzun sarrera barkatu goia zuen. Ondo. Bai, ala sartu ginen. Ia da ez nintzela sartu en plan, txulenteierea. Bat ez behion gotzon izan... Baina, eski hor ere dago ez da gozat, hemen ez da, baina bat ez behion gotzon entzutik zuzenin, esanan, ui, ke guai. Bai, hori bai, baina ez zen como mitiko fan... A ver, bai izan... Jebia da, eta oso eskertuta nago hemen egoteaz, baina ez zen como... Ai, ama, pertsona dira. Ez, hombre, hori ez. Hala ere, nire lehenengo eguna edo lehenengo momentu hori etzait horren beste importa interesatzen. Ni jakin nahi dut, iritsi zineten, ikusten duten, eta hurrengo gunean berriz etorri zineten da. Eta orduan ja, hainbeste entzundakoa etxetik eta ja, ikusten hasi zinetenean da gu ezagutzen da, ze pentsatu zen dut. Ikusi zenutenean barrutik nola funtzionatzen duen dinamikak eta... Niri dida behintxantzeaten kriston produktazu. Niri dida, me encanta. Lehen me encantaba, eta gero ikusi neban, guake guai. Eta gero batez behintxantzeaten, ostra, honi genti honi etxako gaztean kreatibidadi, etxako... Jongili batez ere. Asko. Baina, impresini hori zezan, eta hor benik aukeran iseukineban, ikusteko ez dakizen bat posibilidade, programa bat eitzeko, ideak okurritzeko, hor zentzun, aberazgarri xizan. Baina, esan nahi zuet, igual esageratu baina, ez zizuen mitore erori edo pentsatu. Ez? Ondo. Ez? Arritu onera... Ez pentsatu gehiagin, malen. Balimada ez, asko zuet. Ez. Jendeak WhatsAppetik idazten zizuetenean, tipo, bai, konexio hori edo... jendearentzako oso importanteak zaretela goizetan, eta bai hori banekien, oso importanteak zinetela, baina jendeak hainbesteko gertutasuna edo zukara, ez. Gero ere bai, ze gehiago, Jongiren imaginazioa, increíble. Eta gero ere bai, konektatu eta deskonektatzeko modu hori, ez? Mikro aurrean, egunon goizeko eta off, eta... Ez diote esan nahi, bai. Diferentzia hori, ez? Baina erixea be bai orokorrin estudixun behin sartuten haitxe mikrofonuk amataute edo biztute egon, bai basauela hor nahiko humore eta... Giro politiko. Giro ona. Gero ez, guk segun daukagun batez ere horna horitzen da. Baldima da, artea, eta... Saiatzen gara antenan beti gaude, venga, eta egun horietan da gehiena horitzen denean, venga, itzali mikroak eta... Eta igual gaude bakoitza bere mobilarekin. Olain zer, hau... Egunak eta eguna daude eta... Eta zu gutan ze pentsatu zenuen? Eta gure supersexioi buruz. Ez, gutan, seksioa... Ni gero juergei buruz ben nahi galdetu, guri buruz. Zuena zen, abia puntua ja hona zen, zuen rekomendazioa, iritsi zineteneko eguna naiz zugoan hori. Jate, Julen. Baina gogoratzen naiz nola, orduko zuzenariak esan zigun, datoz bi bekadun horrela, zuen programa hasiko dira biak, eta esan zidan, eta hortaz oso ondo batzen naiz. Entzuleak dira, ezagutzen zaituz eta, eta niretzako zein, jazta, maksima, behar duen guztia daukagu, eta berez, igual behar luke minimoa, ez da, baina eske pasatzaigu beste aldera. Bekadun bat iritsi eta haupa kaixo, eta zuek zarete, eta egiten duzu ezer,
Hori iritze zait. Bueno, bai, Eta fuerte. hori ere beste esperientzia bada, zei, dator norbait oso virgin, ez? Ta Ja. esplikatzen diozu, eta ikusten duzu, eta baina norbait iristea produktu ezagutzen duena, gu nor garen badakiena, ja, abia puntu bezala, eta gainera gogatzen ez esan zidala. Igual ja beran utziko ditu. Bai, Hamar urte eta hamarria. Eta esan zidan, zuzenariak esan zidan, eta gainera, nahi dute, datoz ona propio nahi dutelako ona etorri. Esan, emozio ondo. Jo, guai. Gogoratzen nahi zuen izenak sartu izana Instagramen, ean hor diren, bai, baina gauza gutxi ikusten da hor, perfileko argazki borobil txiki hortan, bale, hau. Bueno. Gero iritsi zineten, eta binaka iristeak dauka, batalla nabarmen badauka, eta da, zu toki arroz batera zatoz bakarrik, zatoz lotxatuta. Pero zuek esan zen duten, bi! Batez, bi! Baina hori zuentzat, Bueno, eta bilane baina sare sozialetan. Nik uste dut gure mesedei bala bitzetik. Hasieran emoteban kontra, zegaunken askotan mikrofono bat, eta kasko bat, hola nebiltzen ginela partekatzen, baina gero igual gure alde ibane. Bai, erresagoa da, izotza puskatzeko eta erresagoa da. Gero dago hori eta konparatzearena, eta ez, bi iritsita, begira, eta hostia, zuen kasua hortan apartekoa izan da, Ze normalean iristen dira bi, eta diozu, bale, hemendik zerbait aterako dugu, beste ondotik ez dugu edo zer gutxi atera diteke, eta zuen kasua, biztan da. Aparte izan da horregatik, biak balekoak. Juhu! Ez alda. Bai, ai, oian edino hau mozten bigu leia. Mozten bigu, bale. Atala ja, jo, oso harin pasabate. Vale. Atala ez, lehenengo sekzin joia. Bale, eskerrik asko Julen zuen hitzengatik, maite zaitugu, eta bueltan gurekin izango dugu Arrosali. Arrosali! Arrosali! Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Vale, orain kamaratzean egogarizketan Julen egon zela gure podcasteko lehenengo denboraldiko karetan. Zu zinen hau. Nik asten nuen benetan, sabes? Bai, a ver, egin. Oso gaizki gerratu nuen, gainera. Baina bardita, errekuerdora bueltetak baber. Neskak, prest? Ez que literal lan jesan. Bagoaz. Uztak zesaten nuen. Eta gero... Eta gero, Bueno, beraz, gaur baino lehen ere egon nahi zuen podcastean. Hori da! Hombre! Eta egun garrenarekin borobildu egin dugu. Hori da. Ze ondo, ai, poesia. Hola teratzen direnean gauzak. Vale, bueno, denpori kontrolan bigu, así que guazen hasta. Julentxu, ez autozu Arrosali gure kolaboratzai. Vale, bueno, Arrosalik ekarriko dau, atalero modun gai polemiko bat ona, eta guk hausnartu ingeu, eta zuk iritzi xemon. Busta etorrega. Vale. Vale? Venga, Arrosali. Hola petardas laikzase. Bueno Julian erkigatzikamen firin farani papapapapasito sekulako txisteak egiten dituki bai bakarrizketalari. Aunque bakarrizketan, ez nauzuela maite, faktura oraindik agatzear. Azeritxoak, iaos bale. Bueno Julen animokakita hemen gaia. Abildua denunzias barrabasua Euskal Herria kontu anonimoak hemengo neskek jasandako erasoak adierazi eta erasotzaileak ezagutzera emateko sortu zen azaroan. Horietako batzuk, pertsona ezagunak izan litezke, eta Euskal Herrian bada halako kasurik. Hauek, gure lanbidea dela medio, ahotsa izango dute, lehenengo lerroan agertuko dira eta ondorioz impunitate oso zarituko dira. Ezer uste duzu, ezer egin beharko genuke. Zer uste duzu, zer egin beharko zen. Usa dut horrelako galdera sakona bota eta gero. Zaiko intensa da bilazken aldean, bai. Bai, jarraitzen dut kontua, Bai. Enipe bai. Asako testimonio ateratzen ditu. Bueno, grabatzen ari garen erako, suposatzen dugu, oraindik ere kontuak jarraituko duela. Ateratzen direnako Auskalo ze atera den? Claro, ze atera den, ez dakigu. Niri atentzini deituzte, pentsau baino jente geisha animau dela gauza konteta, eta gainera ez bakarrik jente anonimoana, jente ezagunana bai, orduan hori posgarri xe bintxantzate. Zor ikusi inizial batzuk oso garbi dauzenak. Aferan inguruan iritzi horrela, orokorrean. Bueno. A ver, nahi dugu laguntzea. Bueno, a ver, bai zuela ondo. Iruan konbertsazio. Pretestoa da, erasotzaile zinguratuta daude, gizon asko erasotzaileak dira, eta tamalez, hoien artean biziraun bar dugu, edo biziraun bar gara, edo hortxe egon bar gara, konpartitzen espazioak tamalez horrela da. Eta badaude gizon asko, ezakigula erasotzaileak diren, edo ez, edo, bueno, ez daukagu konteksturik. Baina, gure lanbide honetan edo, badaude izen batzuk eta pertsona batzuk badakigula, hainbat gauza egin dituztela, eta helburua honena ez da haiek akusatzea, edo ez. Da esatea ze puntutara arte, dakigunean,
erasotzaileak direla, oraindik ere espazioa eman behar diegun edo ez. Osea, esan nahi dut, porque telebistan ahotsa daukazu, irratian ahotsa daukazu, horrek zure irudia zuritu dezake, hemen ez da ezer gertatu, eta klaro, batek eskua sartu behar du hor, nire iritzia da, eta pertsona hauek atera hortik, osea, ez da posible. Ze gainera, biktimentzako ere gogorra izan behar da pertsona hauek oraindik ere lehenengo lerroan ikustea. Eske, hau ez da bakarrik erasotzaik egoti, horren gehigarri da erasotzaik egoti, eta gainera lehenengo lerrun hor, pasauko espalitzelez. Osea, enagiela esaten horrekuentik olako pertsonak bakarrik, edo olako pertsonak atadoitxu zela argire, etanak atadoitxu, baina oin gaixe da, lehen lerrun erasotzaik, ez dakit, osea, noraino permitidu geinke, zen bigorren aurrin, zebada solako kasuk. Eta, adibidez, ez dakit, gure enpresan egite den, badago hor estilo liburu bat, eta ez dut begiratu, baina pentsatzen dut hor torriko dela, osea, enpresa publikoa da, eta horrelako kasuetan pentsatu nahi dut egongo dela protokolo bat, jarraitu berrekoa, eta hori, nik ez dakizien den. Lehen da iruditzen zait, denok, eta batez ere igual gizonok, lehen da utzi behar diogula harritzeari ze, hori egin eiz konturatzen ez da, ateratzen da, edo gure belarrietara iritsi dira, kasu konkretuak, ez? Eta erreakzioa beti da, oiba. Baina guri bebai, Ja, eta horregatik, utzi behar diogu harritzeari, ze harritzen garenean badirudi salbuespena direla. Eta, eske, ari gara konturatzen, konturen bitartez adibidez, salbuespena ez dela salbuespena. Zerbait sistematikoa dela, eta indaberriz errepikatu duena, oso edatua dagoena, orduan, dena bizi ezkaitezen argitu. Eta gero bestalde, hone guztiak adibidez, eta horion ona irutzen zaite, eta ea jende gehi hori ere ala eragiten dion, niri eragin dit, pentsatu araztea, gogoratu araztea, ostara, eta nire jokabideak, nik orain badakiz egiten dudan, eta lehen egin ditudan gauzak, osea, izartea denbora gutxian asko aldatu da, eta nik ere izan ditut 15 urte, 20 urte, eta jarri nau hone guztiak pentsatzen, nik izan dut jokabide desegokirik, norbaitek zerbait izango luke esateko nire kontra. Eta orduan, guazen denok lehenabizi hortatik aztera. Ariketa hori egiten, ezta? Pentsatu dezagun, ia. Bai, eta gero, eginda dago, baina, nik reinsertzioan sinisten dut, eta orduan, iruditzen zait, zehadiez duela gutxi pentsatu dut. Eta nire lagun min bat erasotzailea balitz. Askotan pentsau izan. Claro, ez ezagun bat. Ezagunak bauzkagu inguruan. Eta hori barneratzea asko kosta da. Eta nire lagun min bat kasu bat aterako balitz eta erasotzailea balitz. Gaur, nik nire buruari galetzen diot. Zein nuke? Lagun bezala. Erasotzailearen lagun bezala. Barrera bat jarri eta laguna zaztu, ez egin bidezkoa iruditzen. Orduan, nik lehen da bizi. Eta hau, nik ariketa etxean egin dute. Bideo batez hitzearekin, pixkat, ez, iritzia galetuta. Eta esaten nion, niri ateratzen zait, lehen da bizi, beraren gana joan eta esatea. Ez egin duzu, ez duzu ondo egin, onartu, eskatu arkabena, alde neurrian erreparatu, ez? Eta beraz orduan, ni hor izango naiz zu laguntzen. Ezta? Berriz diot, reinsertzioan sinisten duelako, eta aldiz, hasiko balitz laguna esan ez, nik ez du ezer egin, edo esaten duen hori ez da gezurra da, edo hori zer da ba, ez? Ze hori ere badago. Batzuentzat salagarria dena, bestentzat, Esan duzu, alde neurrian erreparagarria dela, baina, eta honekin ez nago ainados. Itxain, zezke, lehenengo nahitzu galdetu haitzi, aber zuri iguala pastatzun, zezke niri hau pastatea, ez dakitan neskoi pastakun gauza bat, edo Julen ulertzo zuri iritzixo, baina, ezke, egona pentsan da esaut, bale. Nik pentsau izoten danetan irudikatu nire lagun bat erasotzai dela eta horra zenteretan azela, inoz pasau izatela olako gauza eta zentereti, igual ez super heavy baina entereti, eta nire reakzioa izen da, gustauko litzakide onaz hasti, oza, nahi berak parka eskatu eta gauzak erreparau gustauko litzakide hasti, nahi eski igual ez ziot. Oza, benetan dinotzuet. Eta aztu ez da, nik adibidez beti izan da ez da, nik barkatzen badakit, baina aztu nik gauzekin gaudu egiten naiz. Gauzaiek aztu ez dira egiten, gero. Ez, baina esan nahi zutena da, nahitxe igual alegindu hori jarrerio ikutzen, nik eske, oza, bixo, oza, ja, apurtu itxatzen. Ja, ulertzea izut. Uste dut, importantea dela, zuneska zarela eta zure. Bai. Porque nire lagun gizon batek egingo balu hori, naiz eta oso laguna izan, ojo. Bai, hombre, ojo. Claro, eske,
Eta importante iruditzait behintzat zalantza dudan jartzea, ez? Ze, ari nahiz ikusten, gero eta gauzak gehiago ari dela ateratzen, tiroak ere gero eta gertuago ditugu. Orduan, dinoak eta inoiz gertu tokatuko balitzaigu. Edo, ez? Bai, eta pasatzen da. Eta gero ere aipatu duzu... Eta zuk esan duzuna ere ala da, gero ia persona ere desberdin ikusten duzu, desberdin behiratzen duzu, ez dakit. Nik pentsetot pasauko zala bere irudixe jauzi edo borroso egongo litzakela, eta ezingo neuke beraz hori... Berriz harreman sano bat. Baina eske hori da, nik dauketelako motxila bat, zuk beste bat. Bai. Eta logiko bentsatzate bai, Osa, esan nahi dut, igual beste gai baten, ni urratik ikutzen hauen gai baten, neupe zure iritzi berdin neuko neuke. Gero, beste gauza bat esan nahi nuen, eta da, esan duzu, hori erreparagarria dela, bale, zu egongo zinatela behar bada, bera laguntzen eta, baina, zuk pentsa, baldin balitz pertsona bat, hori, agertzen dela €1 telebistan, irratian. Zeba biktimek edo biktimak jasan behar du €1 pertsona hori ikustea edo hainbeste botere duela ikustea. Badakizuz esan nahi dudan? Niri burura etortzen zaidan lehen biziko sentimendua horrekiko da ni banitz erasotzailea, adibidez ni orain irratian ari naiz, telebistan ari naiz, ni erasotzailea izan eta nire kasu bat argitaraterako balitz, ni izango nintzatekela lehen da bizikoa batereko horik izango elukeena, esposizio publikoa. Ez diozu esan beharrik, nik diot, ez diozu esan beharrik ere, kendu zaite hortik, zen ni neronek enuke batereko hori izango. Eta hitzeak esaten zidan etxean, eske zuk uste hori pasako dela? Zuk uste jendeak esango dela, noan atzera? Ba igual, kasu batzuetan, ez? Orduan, kolegaren bat, irratiko telebistako kolegaren bat, egoera hortan, erasotzailearen egoeran salatua eta publikoki agertua izango balitz, nik gutxi izango nuke berekin ezer egiteko. Kendu egin behar da lehen lerrotik ez, lehen esan dudana, pentsatzen dut hori estilo liburuan eta jasota etorriko dela, ez dakit. Nik gutxi izango nuke ezer egiteko. Gero ere bai, gauza asko dakigu, adibidez, hainbat pertsonaren inguruko gauzak, jendeak badakizki, baina zerbait ofiziala ateratzen ez den arte, komunikatu bat dela, salaketa bat dela edo dena dela, ez da pertsona hori leku hortatik kentzen. Karo, baina danoi pasabaku bai, neuri bentzet pasabizeate, kontea baztiela, hau erasotzaile da, orduan nik badakit hori, baina, klaro, zen neurrir arte zabaldu neike, nik sinestot 100%, baina nik ez dut ikusi orduan ze azibina publikoki esaten, da ez dakitze. Baina, klaro, ardura da individuala, baina kolektiboaren, sentido ez dugu salaketa bat egotera itxaron behar, baina asko esaten duzu bere lankide moduan, azten bazara pertsona horrekin harremanak batzen. Individual modun, por supuesto. Baina gauza bada nik hartuteko neurrixe, nik hartuteko bakarrik ez da nahiko. Hori diot, individuala da, baina hori berean kolektiboa batak besteari lagunduta eta bar. Eta, klaro, hasi daiteke, hori, pertsona honen jarrerak ez legitimatzen, adibidez. Naiz eta bere lana oso ondo egiten duen, igual ez aio hainbeste tokia eman behar. Listo, amaitxu dago eta amairi moteko aprobetxauko esateko hor daukezuela denuncias /baja Euskal Herria. Bale. Instagram kontua jota zugari dira, Eta, zue peso esateko daukezue, horra aldo zuela idatzi, eta hor, informazio asko duela. Informazio ikabide duke. Eta bueltan, hola, gai jokoso batekin gatoz. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, listo, Julentxu, hau da, tarte berria. Zer diogu? Zer diozu? Eta, gaia daukagu. Krinja ematen diguten gauza. Kringea. Guazen euskera zetatera, ez dela igual, ez? Kringea. Baina, krinja ematen dio kringea esatea. Vale. Ez, hau bat. Eta ez nago horren kontra, baina zuk atzo esan zenidan kringeari buruz hitz egingo dugu, eta hasiran esan nuen zertan. Eske ja... Eta zuk ere zen egon oso garbi aitziber. Kringea? Nazka, gero nazka batean da pixka dauzolo. Baina behar bade eman izun azalpenarekin desberdin ulertu zenezaken. Zertan geratuko gara? Nazka eta usolotxan bisek naztaute. Pakete berean sartuta. Bai, hori da. Bai.
Eta, bueno, alako terminoak ulertzeko agarra da zu. Zerk ematen digun. Bueno, ja, hori Ez broma da. Bigarren kapituloan itzen dugu hortaz nahi bali maduzu. Broma da. Amarka da bereko oso bat gara. ipinigu. Bai. Oso belaunadi bereko gara. Bai. Ja. Zuek ere jaio zineten 1900 da... Baina Justo, ja, justo kasi laro horrengoan. Bai, bueno, hortxe daude. Baina... Ez aiatu justifikatu. Ez. Vale, guazen Osea, hasta. auzolotxa ematen dizkiguten gauzak. Vale. Malen, hasi. Hasi isela julen. Vale. Hasi da julen. Begira, justu hitz bezala auzolotxa, ematen dit Twitterren eta auzolotxa, hashtag auzolotxa idazten dut jende horrek, pixkat ematen dit. Ezakit auzolotxa nazka edo pereza, baina hashtag auzolotxa, bai, zeman molarina banatzen, mesedez, nola posible, bai, eta nik ere gauzkan ere kontra esanak, zuk ez dauzkazu, zu dena perfecto, orduan, nik, adiez, Twitter ez duk kendu orain di, baina idazteari utzi nion. Ez dauka Twitter, Orain Blue Sky dago, bueno, orain duela 1000 bete. Ez dauke Twitter da sekula ez dut euki, oixagaitxik Auzolotxa, hashtag auzolotxa. Hashtag auzolotxa traolaren atzean, ematen di sentsazioa dagoela. Mitiko Sr. Barnes gaztez jantzita biserarekin, Bai. olako jendea dagoela. Ez daki zergatik. Eta gainera sentitzen dana euskal inteligentzia. Bueno, baina hori... Orain zuek, eske, ataskatzen bali gara gai bakar batean, zuen mobideak. Aizu, Asko ez da apuntatu zu zitzaian, aurkezlea, Ez que aitzinek ikustu itxoaz hemen, eta batzuk grasixitxostie. Aitzi gozat, osea, alkaparrak. Baina ez kontatu nireak, esan zureak, tio. Horrek ematen dizu, auzolotxa, ez nazka dango dizu igual. Vale. Bai, nazka, alkaparrak. Niri, egona peltzean, emotoztela cringe. Instan ikustoten nin baton baten perfilin, dando guerra desde... Ja, sinze, bai. Dando guerra desde eta... Da, jaixoten fetxi. Ikusto desatot kari aldatu, mesedez. Hori eta urtebetetze egunean plus bat. Gehi bat. Gehi bat. Eta txikitako foto bat. Pega mogollon hori. Bai, ez baina, plus bat, ez dut segula idatzi, txikitako fotorena, baina utzi nion egitari baita. Bueno, ya está. Foto bakarrik bada. A ber, baina danok igori nonos. Plus bat, ez bai, hori ez. Baina danok igori nonos. Nik dando guerra sekuluztot ipini, Ez que txikitako argazkiak ateratzean iribusa ezait, nereak eta batez ere ondokoenak, takao, aitzakia behar da, bueno, igual ez da behar, baina aitzakia aprobetxatzen duzu txikitako mierdak ateratzen. Claro. Otakuak, bai? Bai. Ez daukat arazorik otakuen kontra. Baina, egiten dituzte olako gauzak. Ja, zer bitxen dago hori. Otakuak direlako. Bueno, sin más, ez Zaten ez otaku edo Eta normal. irude, onitxan, Eta mehaten dit, auzolotxa... Gero niri, ematen diaten azka pixka bat. Nola, orain oso modan daude, oinetako horiek, zeinetan, oineko behatz bakoitzak daukan bere konpartimendua. Bai. Barefoot. Bai, TikToken agertu ate. Barefoot. Ai, ama. Gure etxean barefoot, baina bueno, bai, barefoot. Ai, ama. Eta behatz bakoitza dauka bere txokotxoa hor goxo goteko. Ba, jentik ibili txotxo. Guk adibidez badauzkagu barefoot oinetakoak, baina Etxako. aurrentzat. Aurrentzat. Ah? Aurrentzat orain oso modan daude, dira garestiak. Baina elituek dara mazatzen esaten dut. Eta guaixe di, berez. Dendan itxusia horik, o superkomodak izango dira. Besarkatzen omen duzu lurra zure oinekin. Baina, jodez gauza itxusia. Orain esaten duzula, igual apur bat nazkite ematen dit behatzak eukitzea separatuta. Ai, hori beti zatozu, ez? Bai. Oinetan, Bai. oinak ez dira politak, inorenak. Oinak. Ez, zatarra di, niri behintzen. Arpegi politak badaude, beso politak badaude, hanka politak badaude, ipurdi politak badaude. Oina ez da genero polit bat. Berez da zatarra. Ez da, bai. Inork ez dauka oin modelo polit bat. Instagrameko eta TikTokeko enbellezedoreak eta filtroak. A ber, filtro politak badaude, baina badaude filtro batzuk argi eta garbi ikusten da filtro bat jarri duzula, osea, aurpegia desfiguratu egiten dizu. Baina, benetan sentitzen zara polita horrekin. Gentiai filtru gustabitxakoz eta batzuk esan eitzen da gustabitxakozela eta errespetetako, adibidez, atzenengun urtezan, Carmen Lomanan argazkixek, hola noten di. Ba, bueno, berak, moldatu itxotxu, bera argazkixek. Baina hori ez da filtroa. Hori da, gero retokatu duela. Bueno, ja, baina esan nahi dut, gerrixe estutzeko agertzen da atzeko ati, hola. Claro, eta hola. Eta berak esan dau, berai estutzen lardune, bueno, niri horre bai motostek. Autolotxa. Nik, nire ustez hor behar da, telefono bat txukun xamarra, mobil bat. Ez, bueno, argazi txukun xamarrak aterako dituena, eta nik Instara zerbait igotzerakoan, argazi bat eratzen dut,
behin ematen diot horrela behatzarekin Paris, filtro Paris, jazta? Apur bat soft. Bai, pixkat, Bai, garbitu egiten du. Hemen eskatu behar dizut pi jartzeko. Esan, igual, esan hau eta gero beste 3 hola segidan, ta. Hain beste ez ditu pensatu. Bueno, edo dauzkazunak. Zehazki ze... Ez. Bai. Hombre, a ver, ulertzen Julen... Bueno, urrengo galdera zein da. Julen itxai, onartu biot pixka niri edo baiet. Bueno, ez que normala iruditu zait. Pitidi pinik hau, Bai, jarri mesedez. Bai. Zehazki burun daukaz? Ba, nik ez daukat ezer zehazki buruan. Daukat dena orokorki. Ja. Eta gero txinatzen ez baita ere norbaitek esaten didanean. Ha! Ekarri aurrak! Ha! Horrela, ez dakizu? Aurrik ez daukan jendeak esaten didanean. Ha! Izango, Hori izan izetzu benetan. Ibili. Osea, kejau izesarenetan imaginetan. Bai, kejatu egiten naiz, klaro, kejatzen naiz. Eta kejau zeinke, hombre. Claro. Ha! Ekarri aurrak! Horrek ere txinatu egiten. Bai, zuk ez esan mesedez. Vale, hain zure banda jo, Jakin. Vale, Nikolas eidan esango ditut, vale. Auzolatxa kristona, metroan de repente pavo bat sartzen denean, hor esatrea. La vergüenza es... Mítico, mítico. Yo os voy a dar unas claves para que superéis la vergüenza. Predikadoreak. Literal. Baina, etxatzeko izan du. Bilboko metro, niri bai. Zaitokatu. Ezin dut gehiago gainera, saretara gero igo como puto amo. Esan du zerrendan bota behar zituela eta ja lehenengoarekin jaliatzen ari da. Vale. Urrengoak dira gauza oso ohikoak, egunerokotasunekoak, baina niri benetan lotxapur bat ematen didate, gauza oso simpleak, adibidez. Ixaite. Niri beste gozat asko motosten. Autobusean telefono hitz egitea. Jode, karida deitzen motzu, Wow. Bai, ez baina bai. Ez, ezaguna daude eta zuk zure mobila kontatu behar dituzu hau txukoraz. Baina behar bada dei tonto bat, edo zer, baina ez. Bai. Adibidez, semaforo batean bakarrik itxaroten egote, osea, ni bakarrik. Como kotxek begiratu behar naut, ez dakit. Gizonek ahots grabea jartzen dutenean nahita, horrek ematen horrek neuri behitzela. Sekulako auzolotxa. Itzela neuri behitzela. Eta badago egiten duzuen gauza bat ez dakitzuk, baina askok adibidez, bueno, gaude hemen, ez? Aurkezli, bueno, sabes. Bai, esa da itxi behar, esa, bai. Gizon bat eta ni hemen izketan, ez? Bai. Ni neska, izketan, ahots normala, ez duzu forzatzen? Karo. Eta de repente deitu egiten diote eta deitzen diona da gizon bat, bere lagun bat. Eta hartzen duenean, de repente, literal. Hostia, hori izu. Gure ingurun. Igual izango da gure inguruko gizonen kontu bat. Maskulinidadi, baina pillo bat, Ni irratien hasi nintzenean, betzitzaidan gustatzen ere hautsa. Zer nik normal, natural hitz egiteko, hitz egin behar dut, ez, nahiko orain lasai nagoelako da. Baina energiko hitz egiterakoa, nire tonua da pixkat altua. Ta ni nahi nuen, ez, irratiko hautsak dena dira, Eta saiatzen nintzen bera geisten, eta ez nuen, eta onartu nuen, bai, ez da, bagoran. Claro. Eta hori da nire natura hor da. Eta gure aitak egiten zuen, bai ez dinazkarik ematen da, uzurotxarik ere ez. Telefonoz deitzen zutenean etxeko fijora, hartzen zuen eta esaten zuen tonotan, bai? Erderaz erantzuten zuten. Orduan jaisten zuen, si. Bai! Hori! Ez dira bezen ikusi, baina euskera zeugan tono bat, bai? Si, soy yo. Baina, karo, Castellanoz jaisten zuen, Baina ni pentsetot erderaz aldatzotela tonu, Baina hori ez doa maskulinidade. Hori da nahi barik, beste kontu bada. Castellanidadearekin dago. Claro. Vale, azkena, niri motozte, kriston cringe alternatibu izeten alegintzen dan genti izen barik. Ez da gizlan esplikau. Tipo, alegintzen dana modernu, diferenti izeten, ez da izi, baina berez munduko normalena da. O munduko basikuena. O basikiena. Zaizu gustatzen. Hanketako hileak. Nesketan eta batez ere mutiletan. Lau edo goten di bakarrik. Ez? Asko ez di goten. Ez, hanka, dut ikusi, bereziki gizonezkoen hankak. Bai, egona pentsan. Purritik beraino. Oinetan egona pentsetan, bale. Ez nago ezer ulertzen, ¿de qué habláis? Bera ari zen oinetako hileak. Vale. Hanketan. Horkoak. Vale. Zaizki gustatzen, hileak. Zaizki gustatzen. De piloto eduketan. Zuri zerret ez du semaforoan bakarrik gaudea gustatzen. Ni maite dut. De piloto eduketan. Ni bai, oso. Baina hori gehiago igual da korrikalaria zarelako eta... Hori da eskusa, korrika egitearena da eskusa bat, niri gustatzen ez hankak,
hanka politak nire ustez dira, hileri gabekoak. Bai, Nesketan, eta batez ere mutiletan, ziklisten hankak eta diozu, jode, hauek dira hankak, tio. Bai. Hori ikusten duzu, pelotaria bena, iez betetaz. Bueno, bakoitza oso ondo, ni a tope, jendearekin, Baina ez da bakotxak Baina niri galetu jazuenez, horrek ematen dit. Ez da bakotxak indixera nahi da bena, ze hemen izeten da neskontzako aukera bat eta bakarra dala depilazioie, eta mutientzako da aukera bat nahi da bena bakotxak. Neskontzako da obligazio bat. Bueno, eta honaz ja mairi mongotzeu boni atalei, zentzulean aterkiera matea ere bai. Ja, zeraz, egia aterkia dena. Aterkia zer? Nahiago dut guzti. Aterkiera matea. Pentsa, aterki batekin semaforoan zaiz, eta zapatilak dira oineko behaz bakoitzak. Maia, horrek itzela, baina eskestot, bueno, bai, aurreko nik usan pertsona bat olako zapatakin da, gaina, tipo, super estilos izan. Bueno, en fin. Oin bai, amairi mongotzeu eta urrengo entzularen galdera. All right! Entzulearen galdera. Bueno, betxe gaude, eta ja saioa bukatzeko, sesioa bukatzeko, entzularen galdera daukagu, gaurkoan, Iraiak bidalia. Iraia bekaduna. Iraia Kambra. Bekaduna izan dakoa. Iraia, entzungo du. Kaixo, mundu guztiaren arreta izango bazenu, ze mezu zabalduko zenuke. Mundu guztia? Mundu guztia. Parean, ze mezu, tipo... A ber, izeleike supermezu kurraua, izeleike txorrada bat, izeleike... Bai, esanion. Galdera bat egingo nuke. Itz bakar batean. Munduak entzun zaitzala. Bai, galdetuko nuke bakarrik. Txupito? Ta mundu guztiak erantzun dezala. A ver. All right! Ez geratu azale, oza... Ulertzen hor dago metafora bat azpian, oza, pixkat. Lasaituko gara... Eskeran, espero de repente hori. Pasako dugu hobeto. Vale. Divertituko gara, oza... Hemen gaude... Mundu bai bat itxi merezi hau. Oza, hemen gaudenak orain biziko gara taia. Oza, jazta, eta bukatu ingo da. Txupito? Pasako ondo, ingo gona, bateko ondo. Txupito, eta orduan, bat, imaginatu. Bai. Afrika beltzekoak eta hango zuriak eta Israelgoak eta palestinarrak horrela bizkarretik, venga! Txupito! Bai. Horrelako zerbait. Afrika zuriak ezaki zer, baina abstemioak zer. Gizonak eta emaku, baude txupito. Eta euskaldunek Ez zizuen sekula hori egin, venga, txupito horro bat, bozka edango dugu palo. Eta kamarero esan, atera ura. Bai. Probatu. 6 txupito, venga, eta urarekin bete, eta jendeak egiten du. Jendeak egiten du. Claro, dago jendea dago, bozkaren zai dago, eta ura da, eta pentsa alrebes izan beharko lukela, baina ez dute hori espero, eta gero igual moskorra nahi. Probatu, bastimioi ura aterako ere, baina topa egitearen ekintza hori. Imaginatu, mundu guztia. Bai. Vale, eta baki mundun, eta posa mundun. Jazta hori da. Eta ja hilakoan pasako dugu ajea denok. Hori da. Astemioek, ez? Vale. Oso ondo, Julen, oso ondo. Oparitxo bat daukagu zuretzeko. Oiane, akordatu... Biltegian da. Biltegian, bueno, pues biltegira doan bitartean, guk agurtu egingo zaitu. Bai, despen egingo zaitxugu. Irurte eta gero. Amenga, gustora goza. Bai oso gustora. Eta ez dizut esan da, poz-pozin nago. Ze ikusten zaituztet, entzuten zaituztet, eta esaten du, zel no? Bai, pozen ez. Beitu, geure umeak. Kio bai. Ez, baina sentimendu hori ez daukat. Ez, hori ere badago, ez. Nik deskurritu nituen. Sarreran ezagu gure mentora izezinela eta baukezule parte hontan zer ikusi xea. Zuek etorri zineten bekadun eta guk erakutsi genizuen pixka lana, orduan. Bai. Osa, meritoa nere ustez norberarena da. Gero jendeak aukerak ematen ditu, eta hori ondo dago, eta hori eskertu egin behar da. Zen nire jende pilatek eman izit aukerak, eta nago super eskertua, baina askotan pentsatzen dut, ostia, nik ere zerbait egin nuen eretik, ez da? Zen, nita zen entzun izan dut, hau guk. Ez, baina, oza, ez da... Nik ez daukat sentimentu hori, nire begiran oraino iritsi diren, hartu genituen inorretziren, ez, hori... Hartu genituen inorretzirenean. Karro batetik hau begira orain ze, ez baina, benetan, oso poz sinceroa. Ze, inbidiak eta ere badaude, egoak eta horita, zukin pozu egiten ez.
Vale, Guai. ba oso ondo, Guai. Julen. Ba, Guk oso egia ondo. da, aita moduan ikusi zaitu. Ja estamos berriz ere. A ber, ez haitxe mogu, baina Gurasoa. ez. Baina nixera hori da. Eta arro, bai, arro, eta Ondo, pozik, pozik oso bat, ondo. Eta gure Ainhoa ibilbidin, Vitoria, claro. Jon Gotzon, Andreare bai, naiz eta gu baino urte bete gehiago izan. Andrea osea, nahiko ama da baita ere. Bada. bai. Bueno, Bada. zakit ba. Bueno, Berreungarrenera ere gombidatu. Claro, baietz. Bueno, berreungarren, bai, ongo da berreungarren. Egingo dugu gauza bat, Zer, 200 bat egongo balitz, Bai. Julen dator. zu, zatoz Venga, gombidatu. Venga, fijo. Amentxe firmatu Beste un saio orain itxarotera, berriro. Vale, osea, Hori dira bi urte. Egongo gara. Tengo beste bi. Gara hiltzen behin. Vale, listo. Oparixe dukeu. Oparixe, eta besterik gabe entzule guztiei eskerrik asko hor Argi egotearren, baldin bazaudete ez dakigula, maite zaituztegu, bueno, sin más, eta guk didan juergi atalean esaten genuera bukaeran zen, Izan lizunak. Chupito, venga.